Etorri aurretak gazten kantari jaialdiak 2015ko lehen saiora. Urteroko moduan, hitza eta musika elkartuz, kantuarekin bat egin eta arratsalde goxo bat pasatzeko aukera izango dugu. Bidelagun, estilo desberdinetako kantuak izango ditugu. Azken 30 urteotan euskal musikan ezagun egin diren batzuk, bertsioak izango diren beste batzuk, eta doinu berriak, lehenbizi aldiz hemen entzuteko aukera izango dugun beste doinu batzuk. 3 urteko aurrak, edo 14 urteko gazteak, lakuntza bertakoak edo 100 kilometrotik gora eginda lesakatik etorritakoak, roka eta popa, neskak eta mutikoak, gurasoak eta senideak, lagunak eta ezagunak, denok gara jaialdi honen parte, eta ia guztion artean saio on bat egiten dugun. Hasi aurretik ohar bat, kantatu behar duzuenok hemen eskilara parean jarri, itxaroten zaudeten bigarren taldea hemen aurrean, eta bukatzen duzuenean berriz hortik jetxi eta hor parte hartzailea kantatu ahala hor jarriko zaret. Ulertu da, ez? Bai. Besterik gabe eta gehiegi ez luzatzearren, hasiera emango diogu jaialdiari. Lehenbiziko taldea Arbizuko eskolako haurrak izango dira eta Laubide kanta eskainiko digute. Hurbildu. Zarain, Jon Raskin, Oian Jeregi, Ainez Laskoz, Urki Leitza, Joanen Azabal, Aratz Mendoza, Leire Rabaz, Maia Rabaz, Amaiur Raskin, Oier Mendinueta, Nai Azkona, Lur Beltza, Izei Plagaro, Naia Reparaz, Irati Segura, Amaiur Ortiz eta Eider Raskin. Datorkigu 6 eta 7 urteko ikasleak. Eta eskainiko diguten kantua, zuetako asko segurazki askotan dantzatu duzuen sarri-sarri. Aurrera. Alain Berastegi, Julen Larraza, Leida Gartziandia, Idoia Miranda, Olaia Raskin, Luka Martínez, Osama Jandi, Aitor Aldunate, Iker Rañazko, Ane Arraiza, Olatz Arregi, Beñat Beraza, Fatima Hamdi, Ametz Lizur, Faizan Musawi, Alain Raskin, Lide San Sebastián,
Kitzia Valverde eta Maia Bergara. Lakuntzako San Sebastian musika eskolako lehen hezkuntzako ikasleak dira eta Xabier Txanogorritxoren ipuin edo bertsio bat kantuz eskainiko digute. Zutitu, edo urbildu, hoek esan da. Maider Miranda, Bakarne Arregi, Aimar Paolaza, Elaine Valverde, Unax Gaintzarain, Andrea Lakalle, Maialen Urmazabal, Ane Campo, Aiora Larraza, Ekain Raskin, Naroa Ribas, Irati Núñez, Izaro Lizarraga, Ixone Lakuntza, Ainhoa Bergara, Naia Pérez, Maili Lakuntza, Ibon Iribarren eta Aimar Ramajo.
Prest daukagu, Lesakako Tantilomairu ikastolako 6 eta 7 urteko ikasleak, hurbildu. Eta Imanol Urbieta handiaren behin betiko kantu area handiagoa eskainiko digute. Eta kantuan ditugu Beñat Etxepare, Katixa Madariaga, Amaiur Martínez, Ainitze Martínez, Laida Taberna eta Beñat Zelaieta. Trikidantzen, Euskaraz bizi eta ikasi kantuarekin. Bakarne Arregi, Nerea Askarai, Saioa Cabrera, Ander Kozera, Raya Egalti, Andrae Lakalle, Maider Miranda, Uxue Ondarra, Unax Perez, Gorka Senar, Leire Urtasun eta Elaine Valverde.
urteko 9 eta 11 urte bitarteko ikasleak izango ditugu, eta eskainiko diguten kantua Kriseilu. Agian hitz honekin ez duzu ezagutuko, baina kantatzen hasi orduko ezaguna egingo zaigu. Zutitu, edo hurbildu, hobeki esan da. Kantuan arituko dira Aitor Auzmendi, Amin Hamdi, Izaro Jimenez, Ixone Lakuntza, Maili Lakuntza, Aiora Larraza, Izaro Lizarraga, Adrián Martínez, Elias Musawi, Ander Ormazabal, Maialen Ormazabal, Didak Pino, Alex Ureña, Ainhoa Bergara, Intza Arregi, Andoni Añazko, Julen Askarai, Jawad Hamdi eta Sael Ozoria. Jenbe eta Darbukarekin berriz, Gorka eta Ander. Bueno, urrengo taldea, zazpigarrena, Olaztiko eskolako 10 eta 11 urteko neskamutilak. Eta udaberri usainez kantua eskainiko digute, lehenbiziko aldien zentzuteko aukera izango dugu, kantu sortu berria delako, beraz, hurbildu eta tokatu. Bueno, kantuan arituko zaizkigu Maria Porcel eta Kiara Agudo alde batetik, Irune Argüelles eta Izaro Taegi, saxofoiarekin Asier San Roman eta akordeonekin Nerea Martínez. Dantzatu egingo dute berriz, Zianja Pinok, Paula Gasparrek, Munir Alakarik eta Leila Alakarik.
taldearekin, bikote bat kasu honetan, Leitzako Erleta Eskolako bikote izango dugu hurbildu onera. Igo eta orkestuko dizuet kantua eta nor diren kantari ditugunak. Bueno, Lor taldearen zure doinua kantua eskainiko digute, eta esan bezala, Leitzatik datozkigu Joana Claudio eta Naroa Erbiti, eta gitarra laguntzaile Garazi Erbiti. Bueno, urrengo taldea, Lakuntzako San Salstin musika eskolako DBH-ko ikasleak izango dira, eta Kentzazpiren Ilargia eskainiko dira. Kantuan arituko dira Garmine Goikoetxea, Nekane Mendieta, Irati Tadeo eta Ariane Andreza, pianoan eta kantuan Iratxe Flores, gitarrarekin Munia El Marum eta Irati Tadeo eta baita ere kantuan,
pianoa baita ere Jasone Euzmendi eta akordioarekin Olatz Andueza. Esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Uste nauen soka zara ta itotzen nauena. Ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Eta zu itxuzaude nire argia ikusteko. Irifarrez gero minez eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na na na. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztia. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Eta zu itxuzaude nire argia ikusteko. Irifarrez gero minez eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 Orain bai, lehen epatu ditudan Jasone Euzmendi eta Olatz Anduezaren laguntza izango dute 6 kantari hauek. Eta Ertzainaken Aitormena kantua eskainiko digute. Ez dira betiko garenena, azken finean gizaki hutsak gara. Marearen ostean dator ekaitza. Uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera eten gabia. Orain ezin eutsi izan
bat, 3 dauzkagu kontatzeko. Lehenbizikoa, gaur Lakuntzan egin den saio honek datorren martxoaren 21-ean Elizondon izango duela segida, bigarren saio izango da. Martxoaren 28-an Orkoienen, martxoaren 29-an Berriozarren, eta guztiari bukaera emateko maiatzaren 10-ean Burlatan. Bestetik, aipamen bat egin gabe ezin utzi, saio hau egin ahal izateko lan egin duzuen irakasle eta antolatzaile guztiak, Euskal Kantagintza bultzatzeko egindako lanarengatik. Lakuntzako udala areto hau eskaini txukuntzeaz gain soinu teknikaria utzi duelako, edo prest utzi digulako. Soinu teknikaria bera Ricardo Areta pazientziaz doinurik aproposenak egiten laguntzeagatik. Eta bereziki parte hartu duzuen, gaur parte hartu duzuen 112 neska mutikoak. Eta bukatzeko, Jasonek kantua bukatzen duenean, parte hartzaile guztiok mesedez holtza gainera igo, estenario gainera igo, argazki batekin eta txalo bero batez zuen lana eskertzeko. Eta besterik gabe, Jasone hautmendik eskainiko digu Martin Larrazaren laguntzarekin Sorotan Beleren Marinelaren Ezkontze hartua
eskerrak ematea, bai hemen zaudeten guztiei, ama, gaitatxo, familia guztiak eta irakasleak, prestatzaileak, soinu teknikaria, zoragarri ibili dela hemen lanean, gure aurkezlea, Jose Leitza ederki ibili dela, eta eskerrik asko guztiei, eskerrik asko laguntzako irakasleei, bikain laguntza eman dutela, eta eskerrik asko horrelako harrera egiteagatik. Eskerrik asko!